Lur Kortarredin, 1978ko urriak, 24, eta Oiartzunen. Ze ipuin kontatuko duzu? 3 eta 5 urte bitarteko ipuinak, 3-5 urte bitarteko entzako ipuin saioa eskatu diate. Eta, bueno, egia esan oraindik ez dakat guztiz itxita, bai? Baina ziurrenik kontatuko dut txorien, koloren inguruko ipuinen bat. Eta gero agian kontatuko dut Osaba 8. Egia da, ipuin saio bat prestatzen dezunean, eramaten dituzu 2 edo 3 ipuin itxi, baina gero askotan ere publikoan baitan nik moldatu egiten ditudala. Nik ez dazkat ipuin saio itxiak, badaude kontalariak baietz, joten dela eta kontatuko du kokoriko pilu-pilu eta ez dakiz zer, baina ni askotan moldatu egiten dut. Bai dakate struktura bezala, hasten naizela beti kontatzen abesti bat abesten dut, ipuinen batekin, eta gero 2 edo 3 ipuin, eta azkenekoan ipuin bat jostagarria dena edo beraien parte hartzea sustatzen dutena, edo erabiltzen dutena, edo beraiek sartzen dena. Eta askotan ere gero asmakizunekin eta horrela bukatzen dudala. Eta esan dakoa, seguruna txorien koloreak, periko untxia, eta igual odei bihurria, baina agian gaur esate izutoi, eta gero iristen naiz, eta ez dut hori kontatzen. Ze nabaritzen dut, batzutan nabaritzen dut, osa txikia diela, o igual etorri barren 3-4 urtekoak gehienga 5 urtekoa diela, eta luzeagoren bat kontatu dezake dela. 3 urteko hor bati kontatu behar dizkiozu motzak eta asko. Eta 5 urteko batek agian, badauka eta luzeago egiteko zerbait. Orduan, egia da, ez bada esateiatela, nahi dugu izate ipuin saioa emakumean inguruan, edo elikaduran inguruan, edo ekologian inguruan, orduan ja bakarrik horiek, baina bestela bai egiten dutena moldagarria. Zorionez, ja urte asko dira eta repertorioare handia da, orduan, horrek ematei zure bai margen bat. Batu ez du, asmakizunak, abestu, interaktiboa, umekin interaktuatzen dezu nola eta ez? Bai, beti. Egia da, adibidez, beti egiten dudan, adibidez, txorien kolorean historia. Hori da, hori dela, kontatzen, 100 urte txori guztiak grixak ziela. Eta orduan, ikusten zituzela gauza pila bat. Eta esaten zuten, tomatia gorria da, orduan, gorriz jantzila dagoenari gerturatzen naiz, nik denbora guztian daukat. Eta platanua ezakizeko lehen, denbora guztian daukat, hartu emana ezakit den, baina. Eta gero ere egiten dudana da, badiez, odei bihurraren historioa da, odei bihurri bat etorri zela, orain dela urte asko, usurbil estaltzea, eguzkia estaltzea, 3 anai arreben historia. 3 anai arrebe horiek beti dira han dauden 3 haur. Edo 3 izen horiek erabiltzen ditut. Eta izenekin ebai, beraien izenak erabili, behaiek ere pixkat erakartzeko eta konplize bihurtzeko, eta egia da asko funtzionatzen dula. Aipatu ez du urte asko dara matazula, zenbat urte dara matazula? Pila bat. Ematen du, 25 mino gehiago. 25 urte bino gehiago. Zeni hasi nintzen ipuina kontatzen, nik ikasi nun arte dramatiko, Iruñako antzerki eskolan, eta 2. urten, horreukiko nitu 19, hain ditut 57, pentsa, zeon ikasgai bat, ipuiba kontatu behar genula. Eta han irakasiak esan zigun, ikasi behar dezu, hasieratik bukaerara zehatz-mehatz. Ez dut inoiz hain gaizki pasa. Eta gero ja hortik atera nintzen, eta Oiartzungo liburutekin, ni prestatuko da, baina nirera. Eta esan ziaten, hemen dago orduan dago, eta horra hasi nintzen, eta izango dira 25 urte kontatzen, egia da behiratu inbarko lukela, azkeneko jotan askotan galdetzen, asko zen bada, 25 mino gehiago izango da. Eta nabaritu duzu aldaketa? Hasiera hortan ematen zenitun saio kopurua edo gaur egun ematen diren saio kopuruetara? Aldaketa egia da nire kasuan zorionez, zirkuito bat indetela. Orduan, ja bada, ezakit, liburutegi batzutan urtero egoten naiz, eta urtero ez bada, urte bat bestea ez, azkenean zirkuito bat lortzen duzu, urteen poderioz. Eta nabaritu detenak gehiago da, erabiltzaileak, aurrak, pertsonen aldaketa. Pantaiak asko nabaritzen dira, ni nabaritzen dut, eman behar diezula dosi bat, eta ritmo bat, eta ezakiz zer, eta iruditzen zait goazela bizitza hontan, zero modun, eta nabaritzen da. Azkartasun bat edo behar dutela historia kontatzera gordoan.
Bueno, eske gure pixkanak aldatzen jungea, baina ez gara konturatzen, baina era beren hartzen baldin badugu dela 25 urteko pelikula bat edo telesail bat, beste ritmo batean dira. Oain beste ritmo batean ikusten dugu dena. Orduan, dena eragiten digu. Baina aurrai bai, nabaritzen da. Eta gero nabaritzen da asko, zakit, bai, orokorrean hori beste era batea etortzen diela, baina, bueno, egia da nik ere bai, nik ipuia antzestu iten dut. Bai, oso gutxitan ikusiko iazu niri ipuisaio baten eserita. Ni nago antzesten ipuina, horrek nik uste ere bai, pixkat, erakartzen dula. Baina, bueno, hori ja gero ikusten dutenei galdetu beharko genieke. Eta uste ez egon dela ipuin kontalarien, edo ipuina kontatzeko saioen gorakada bat urte guzti hauetan, uste ez beti izan dela gutxi. Ez, nik uste bain gehiago daudela, ipuisaio gehiago daudela, esango nuke baietz. Bueno, nik ere ez dakit, nire bai hasi nintzanean, baina, bueno, ez dakit, igual peio ainor bat, hola, ja urte asko dara matzaten egaldet, nik uste hori bai kutsatu indela. Ze leheno adibidez, bueno, ez naiz gogoratzen, hori behiratu inbarko nuke. Adibidez hain hori hartzunen, iaia betero badago, astigarran, nik uste geotak gehiago daudela. Ere bai eman zaiola garrantzia ahozkotasunari eta formato hori egitea udaletxe edo liburutegi askoz gehiago, nik uste askoz gehiago ausartzen nahi diela. Bueno, ausartu edo animatu o ekiz. Nik uste gehiago, orain gaur egun gehiago daudela. Orain dela 20 urte edo orain ipuisaio gehiago daudela. Kontalari askoz gehiago ere bagaude. Eta zer da uste ez mandela goraka hori, enbeste ipuin saio edo goteko? Egia esan ez nahi zinezgarri pentsatzen. Ez dakit. Pentsatu nahi dut, baliagarria iruditu zaielako liburu zainei edo liburutegiei edo udaletxei ahozkotasuna lantzeko, irakurtzaletasuna bultzatzeko, ze azkenean ipuisaio baten atzean edo ipui baten atzean dago irakurketa bat egon dela, ulermen bat egon dela, bueno, ez dakit, liburutegiaren erabilpena, ez dakit. Egia esan arrazoi asko egon daitezke. Eta igual bakoitzari gero ja lekuan lekuko batzuk asko esate dute, bai, eta gero, igual esate dute, gero esan mailegatzeko zer, bueno, liburu zain bakoitzak ere igual helburu badauka. Bai, oso esan, bueno, etorri dia ja, gerturatu dia liburutegira, eta mailegatu dezatela liburutegia, edo badaude batzuk, lehenengo aldiz liburutegira juten diena, ipuisaio batetara. Gero ja, bera, liburutegian aldezu, aldituzu ipuinak ikusi, aldituzu ezak zer. Gaur egun ere, Usurbilgo liburutegia zehazki ez dakit, baino ja liburutegiak ez dia leheno zian bezala. Leheno liburutegia zen isiltasuna. Bakarriz, oain ja dia, bueno, ja da beste kanpo bat esango nuke, ze ja hori ez dago. Liburutegia junta, ja pixka bihurtu dia, ez dakit nola ditzen zaien gaur egun, baino... Ludotekak ez. Ez, espero dut ez. Ez, baina, bueno, esan bai, bueno, ulertza dizut, baina, bueno, ez dela gaur egun ja liburutegi bat isiltasuna hortako dago, osea, liburutegi baten barruan normalean ja dago ikasgela. Ze beste leheno eraikin edo gela guztia zenak ja hori ez du betetzen. Orduan, bai leku honan, bai astigarra daude ikasgelak, ze karo, beste lekutan ez dago isiltasuna. Gau beltzako bezalako egunak edo, ez dakit, herritako jaiak edo denerakoak, hor bai egoten da, lan berezi bat, gau beltzen adibidez. Bai. Eta gaina bira, bain esaten zuna gau beltzakin, egon da gorakada bat, gau beltzeko ipuisaioetan, azkeneko 5 urtetan, baina hola, niri gertatu zait, igual deitzea 8 leku desberdinetatik. Gau beltzako, baina gaina gau beltzen ipuinan kasuan da, elkarte txiki bate deitze dizu, liburutegi batek, udaletxe batek, ikastetxe batek, guraso elkarte, osea, izan du da, gora. Zer gertatzen da? Egun bakarra dela eta arratsalde bakarra dela, ezin zela erdibitu. Baina, bai, kriston gorakada egin du, eta bai, holakotan, heriotzari buruzko ipuinak, adinan araberare, bai, zen iguatzen naiz behin horretan 3-5 urtekoentzako, eta, nik inun eriotza eta, batek, baina, a ber, 3 urteko haur batei kontatu behar diozu, 3 urteko haur batek jasan, edo, ez da jasan, igual ez da hitza, baina gozatuko duen historio bat, iultasuna, eriotza, eta horren testu inguruan, baina ezin hasi, zakin nola esan, ez? Eta, esan egotena da, gau beltzare gauz asko dela, ez da bakarrikan eriotza, eta, orduan, bai.
Eta beste egunik, hola, gau beltzaz da. Gau beltzaz aparte igual, askotan igual, orain adiez, korrika, bueno, pasa dela eta hola, korrikan inguruan, korrika euskararen inguruan, beti euskararen ipuinan, ni beti euskaraz kontatzen den, baina, bueno, ondeike, gero asko tendia aurliburuaren egunean, apirilako 23an, eta liburuaren egunean, apirilak 2 horietan, bai. Eta gero ere, eskatzen, aurre eskubidearen egunare bai, batzutan horri buruz eskatzen digute. Eta, hain martxoan ere bai, emakumeen inguruko ipuinak ere eskatu izkigute, eta, holaxe. Baina orokorren, ni ez naiz oso horren zalea. Enkarguen esan edetena da, esaten dizudana. Gertatu zait, jutezea, eta kontatu barrezu emakumeen inguruko ipuina. Igual gero giruak ez du laguntzen ipuisai oso bat emakumei buruz hitz egitea. Igual ni ez naiz oso hortan, baina esan batzutan, bai, nik askotan gaina esaten die, bira, bai ingo dut, baina ez ipuisaio guztia emakumea. Edo ipuisaio guztia eskubide, ez dakit, ez zait oso panfletarioa, eta nik, igual da nik ez dutela gozatzen, baina iruditzen zait, enkarguak dienean, zoazela itxilagoa, azkenean akotatu, zaude pixkaten korsetatuagoa, bakarrik horri buruz, baina, Eta umeez gain, helduentzako ere ematen dituzu? Ez, nik ez, kontatu izan ditut, baina ja konturatu nintzen ez dela nire publikua. Ez, gehiago gozatzen dut aurre eta gazteekin. Egia da, nire ipuisaio eta helduak ere sartzen dira. Lehenko astean bertizen egon nintzen, eta sartzen dira. Eta ondo pasatzen dute, baina kodigua aurrentzako da, aurri ipuinak kontatzen ditu nik. Naiz eta esaten den, eta egia da, igual, ipuinak ezakete adinik, baina, gauza batzutan igual, bai, kontaketa inozentzio horrei buruz, inozentzio horrentzako dia, orduan, baina, bai, holaxe. Bai, esango nukena da, igual askotan errepikatzen geha, baina adintartea jartzen ditugunean errespetatzeko, mesedez, ez dugula jartzen, sudurpuntan jartzen zaigulako. Ze ohitura handia dago, 2-5 jartzen dezunen, goraka ez du inporta, ze azkenean etorri nahi badu, baina 2 urte baizik ez ditu hordik 3 urte, itxoin pixka bat, askotan joera handia dago, eta ez da herri batean bakarrik, Euskal Herri guztian da. 2 urteko aurra sartu nahi izatea ipuisaio batetan. Ta askotan da, edo ez dulako ulertuko, edo ez dulako gustora egongo, edo, esperientziak erakusten digulako, prest daudenak dira 3 urtekoak. Orduan, pixka errespetatzeko jartzen dien arauak, bai esango nuke.